Pasan días, gure artean mutil bat beti berandu heltzen zan, ez da. Beti en puntuala, ez da. Gaur ere berandu dudat, da, ez da, jotzera aliaetuko, segurazki. Baina, bueno, behin joan jako zan bila, zera autoridadiak bere etxera, ez da. Eta nola, ba, oitura zeukan ez berandu heltzeko, ba, ez aurien arrabatu. Eta hortik abestia, en puntuala. Denboraren nozioa galduta.